Ai, ama, hau da krema dakana. Ze gauza goxua. Ni gaztean nintzenean esne mota bakarra zeon. Esnia. Gaur egun ordea, esnia osua, erdi gaingabetua, omega 3 duna, kaltzio duna. Ai, ama. Ba gaur, gure gonbidatuakin beste esne mota bat ezautuko dugu. Bi esnea. Adi, oso interesgarria. Hautik hau beharra. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Aimar jauna ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Hola guztezetik, gaina ez eskutzik etorri, Esan zenian ekartzeko, probatzeko, eta nik harri ditut, probatzeko. Ona, eskerrik asko. Erreportea ikuste ditutenean hor gelditzen naiz goguakin probatzeko, eta hor gazta hori intzen unaek rematu hori erra da, ez da? Oso gozoa, naturala, eta ona. Aimarrek erra zeutzigu, txikinena gaztatik ator, ez da? Nunda hose aski? Berritxutik. Berritxun, eta ingo deu kesada bat, hemen dazkaun osagaiekin, bere esnekin nola ez, gero ingo dugu jaldrito txiki bat, marrubikin hola marmelada antzeko bat, eta hori dana laguntzeko vainillasko krema bat. Ados? Oso saliak zeate? Bueno, atope. Haude, gauza jo bikaina. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Aimar, garatuko izun nundin doa ibiliko gehan, pausuz pausu, bale? Kesada bat ingo dugu, eta hori zer da, labien indako gaztatarta bat. Eta kasu honetan ingo duguna da, erresa, osagai guztik naztu, hemen dakau kanela, hemen dakau brandi pixkat, limoian azala gotako jau, bi arrautza osuak, azukre, irina, eta hemen gazta ekarri duna, hola txikitu dugu pixkat, eta sartuko dugu hau dana bol baten, naztu, eta gurina urtuta gotako dio, sartuko dugu ontzi hontan, eta laberatu ingo dugu. Laberatu ostian, hori izango da, gure plateran oinarria. Laberatu ostian, ja bai, utziko dugu epeltzen, moztuko dugu, eta platera haratuko dugu, baina lagungarri bezala, 3 gauza ingo izkio. Bat, milorria, dakatela otgailuan, zeatik hemen usten badugu, hemen argikin da bezala bihunduitea, ingo duguna da, milorria lusatu, azukria bota, azukrea utza kasu hontan, 3 kitxuak moztu eta laberatu. Kurruskari batzu jartzeko lagungarri bezala. Gero hemen txeingo dugu, marrubi erdiak puria ingoitugu. Puria ingoitugu birrinduta, azukria karamelizatzen jarriko dugu, puria botako dugu, eta gainuntzeko marrubik botako izio 4 kitxotan inda. Horrela topatuko ditugu gauzatxo batzuk. Eta hemen dakau, menta horriak, baitare freskagarria emateko, ja marmelada hori listo da honean, mentak puxketetan botako izkio barrua. Eta hori gutxi balitz, ingo dugu krema bate bai, hemen, gure Aimarren esniakin, hemen dakau, artoirinetan botako ditugu gorringuak, eta esnia jarriko dugu zutan, azukre eta vainilla esentziakin. Gero, naztuko dugu, eta ingo dugu natilla batzuk izango bazian bezala, baina vainillanak, eta hoi baitare jarriko dugu, plateran lagungarri bezala. Ados? Perfecto. Hori bai ikusi jate, ze kolore, ze esne, ze gorputza daga esne honek, Esne oso ona da. Oso ona. Eta gero hor, zundituta, komentatu hileno, baina garatu hemen jendien aurrean, A2 esnia, zertan datza zehazki honek? Bueno, A2 esnea da... Hau garbitzen juna aldi berian, bale? Erdiak txikituta eta beste erdiak puria ingo dugu, bale? Bale. A2 esnea da, hola laburtuta esan da, esne historikoa izango basan bezala. Lehenako behiek ematen duten esnea genetikamente modifikatu gabe dauden behien esnea da, eta oso simple esan da, hola da. Hola da, bale. Eta oso simple esan da, adibidez, A2 esne hori, gaur egun ia ez da ezagutzen gure inguruan? Ez, nundikan ekarrituzu, zer da, behi berezi bat, edo... Betizuatik atea, betizuatik A2 ateatzea alda? Alda, edozein behin motak balio du, guk ekarri ditugu Austriatik, gehien bat, han ikusi genituen, eta han dago gehiago
landuta esne mota hori. Hemen hasi berria da, jente asko ari da ustiatik itan esne behi horiek sartzen, inseminatzen, zezen abi zezenakin, eta gero eta jente gehiago, pasake oraindik oso gitxi entzundako gauza da. Bai, nik egia esan nekan entzunda, da abi esnia nahi esan. Osa, benetako esnia esango du, ezta? Benetako esnia, entzinean behiak emate zuena, ez guaingo esplotazio handiak ematen duena bezala, ezta? Zer da arazua, elikadura, behia edo zerrek emateu abi esni hori, adibidez? Ez, behia da, ez da elikadura, beste esne guztien bezala jeizten da, lantzen da, dena egiten da. Behia da, arazoa da, behiak izan behar duela genetikoki ADN, abi proteina duen behia izan behar duela. Eta, kasu honetan, zuk esan dezu dazkazula arrazak? Flebik arrazakoa. Flebik arrazan, edozein arrazan esan dizuten bezala beti zutan, edozein arrazetan alde utopatu abi hori, o badaude ja behi batzuk guztiz neraldatuta eta ja abi hori ezin dela lortu. Bai, hombre, zenbat eta genetikoki gehiago modifikatu den behia, zailagoa da. Egongo dira behiak, daudena oso modifikatuta genetikoki, horiekin ezinezkoa da. Horiek ez inseminatuta, ez ezer. Daukazuna da, igual ama badatorra bitik, igual june inseminatzen eta hola lortzen da, baina da pixka zaila, oso zaila. Orduan jun behar da, oinarrira eta hartu behi batzuk ja daudena naturalki esango, lehenoko behiak bezala. Hori da, simplemente hori da. Bale, simplemente, baina zoze da la latza, azkenean. Nik okina izan da, pentsatzen dut pixkat, esaten duen bezala trigo sarrazeno, no? Lehenoko gari ancestral hori esaten duena hona dala, eta gaur egun jaten dugu hainbeste gari transgeniko eta historik, esaten du ez diala osasungarria guretzako, ezta? Horrek eragiten dute, hori digestio arazoak, eta... Hori ere bai berdina gertatzen da, adibidez, trigo sarrazeno hori jaten duen jendek, ez dioela ematen intolerantziarik, eta ez dioela ematen, adibidez, esaten du ez diala hainbeste zieliako egongo, gari guzti jauna izango basa. Laktosakin beho esnearekin batzeko zerbait? Esnearekin ere berdina da. Esne eta asko konfunditzen dute laktosaren gaixoa, baina ez da laktosaren gaixotasuna edo intolerantzia da, simplemente A bat esneak ez diola ondo egiten eta konponduko luke abi esnearekin konponduko luke, arazo hori. Bai, ez ginen jun beharko abenako esne batea ez dakiz zerta, baizik eta esne ona hartzea, hori da, eta horrek ere askotan eragiten duena da, zure dietatik esnea kentzea, izan gabe, laktosaren... Karo. Oso interesgarria egia esan, Eta hau guztia, nun ikasi ez duzuko, nola kontuatu zea hontaz? Ikasi ez dugu egin, hori azkenean bidei bat egin genuen, ikusi genuen ganadutegi bat hola zena, eta orduan gatu ginean, pixka bat, nun izan za hori? Austrian, eta pixka txundituta geratu ginean, eta idea hori, etxera, karri behar deu. Etxeko behi egin ginen analitika bat, baina ez zuten nola batek urten zuen bakarrik, eta gero behiak egin genituen erosi. Austriatik ekarri, genetikoki abiak zirenak. Ze ona. Orduan, gaur egun pixka tendentzia horraka jungo da, pentsatzen ere, ez da? Asko, gero eta jendea ni badauzka lagunak, eta denak inseminatzen dute sekorre, abi diren sekorrakin, eta dana dijoaz horrera, baina, karo, da oso zaila. Bai, ez da, hainbeste jungea industrializatzea, hainbeste jungea etekin ateatzea, guain atzea pausuak behar ditugula, ez da? Bai, azkenean berdin da, behi bat abi izen edo normala izan, antzerakoa da, basake ez dugu landu hori, eta oin hori da, oin ez dugu hori. Karo. Oso interesgarria. Bueno, hau sartuko dut mikroinea, urtutzeko, esan duna nasketa ingo dugu ondo, eta gurina urtuta gotako dio. Bueno, eta behiak ez, hauntzak ere badituzu, ez da? Bai, hauntzak ere baditugu. Ze arrasako hauntzak dituzu? Hauntzak ditugu, lehen genituen Murtziana arrasakoak, baina hasi ginen Florida arrasarekin, eta horiekin oso gustora. Oin ja Murtzianak kendu ditugu eta geratzen zaizkiguna dira Florida arrasakoak. Florida, baina hori Ameriketatik ez diatorri, ez da? Nungoa da arrasa hori? Sevillatik garri genituen, bai. Sevillatik garri genituen. Eta dira hauntz batzuk, hori, lehen esan nuen bezala, hauntzak larrean ondo egiten duten hauntz bat da, eta esne
oso ona duen esne bat, eta kantidadez ere, nahiko polita ematen duen kantidadez esnea. Hemen gertatzen da abi edolako zerbait esneetan? Hauntzak berez da, laktosa gutxi ez duen, hauntzak ez du laktosarik, eta digeritzeko erresagoa da, grasa gutxiago du, hauntzak berez da, Igual rustikoagoa dalako, eta hainbeste... Hori da. Hainbeste ikuluotan sartu eta hainbeste... Eta ez dira hainbeste modifikatu ere, eta hauntzak berez da laktosa gutxikoa, eta askoz digestiboago da, hauntzan esnea. Beti da gaur sustantzi pixkatola, sustantzi gehiagoa, baina... Hori da, potente. Ne gustan zait asko, gainea. Hauntzan esnea da potente, eta jogurrak ere urteten dute potenteak, eta... Eta nil probatu nahi deten beste gaztakrema, nola ditze jozu? Gaztakrema. Gaztakrema hori, ja hor dago eta baino handakat, hemen egota deu pixkat, baino egia zan gaztakrema hori, egon behar du. Ekarri du eta ez di eutzi jaten, esan di, saio abukatu artez lasai honai, bale, lasai. Ondo. Eta Florida eta Murtzianan artean zer desberdintasun topatuko dituzu? Segatik anjuntzea goen Florida da, lehen Murtziana da, hauntza arraza bat gehiago intensiboa. Barruan esne produzio handiagoa du, koipe gehiago du, baina pixkat larrean jarduteko da hauntza pixkat makalagoa, desparatizazio gehiago behar du. Ez da ez da inrustikoa igual. Ez da inrustikoa, baina hauntza hona dira, ez zai ezer kendu behar. Pasake gu nahiago ditugu, pixkat larrera gehiago atera, hauntzaila handitxogoakoa da, txikiagoa da Murtzianak. Hauntza hona da Murtziana ere, baina gu nahiago ditugu, gehien bat, larrean ibiltzeko. Eta berez gero dira politak guai. Niri gustatzen zaizkit politak direlako, eta hori gauza hona esatik, nik beti esaten, gindik baskat behien bat, eta gehiago potxokak eta bestiak, eta badaude potxoka batzuk, badaude behi batzuk, arraza berdina izan dare, begitik ez zaizula ondo sartzen, hori da. Eta egite zualde zuen, esatu, hau nire ikuilutik ateen behar dut, eta animalik begitik sartu inbiar du, hori da, nik Sevilla emaztarekin joan nintzen asteburua pasatzera, ikusi genitun, eta hori zen zan, un fletxazo. Eta hartu da txerakarri, eta hola. Ni hori airutzen zait oso garrantzitsua dela, Nitzeko begitik ez pasaizu sartzen. Eta gero zaude zure aberekin, da zaude zure baserrin, eta alboko ebeira, malo. Hobeto ekiria txukunak euki. Niretzako oso polita dira, eta konforme. Hola da. Bueno, hoi, seguz. Hau ingo deuna da, bertan sartu, eta berrindu ingoitugu. Debestatu txikitu? Bai, eta bestiak ingoitu gure bai garbitu, eta laukitak. Bueno, nabazu jun haue laukitan niten aurrena. Beitu, hau laukitan ningo deu, eta gero hori birrinduko deu, eta sartuko deu karamelotan. Beitu elaunak, ze gauza simple indeun, Osagaiak naztu, ondo birrindu egazta guztik eta ondo gelditzeko, eta gero garrantzitsua, gurina urtuta bota, eta listo, hau bain, laberatu, 180 gradutan, 15 minutun, listo. Flamba bezala geldituko hola. Eta bueno, bitartian jungo gea, erreportai bat ikustea. Ongi? Hola deskantzatuko. Bueno, oida, deskantzatuko. Irmen lasa ikusten. Xera gastrotekara jungo gea, errenteian dao, eta beste gozoa prestatu dugu. Gaur egun gozua. Guazen bertara. Kaixo Joseba berriro, hemen gaude Zerrentian, Xera gastrotekan, eta gaur postretxo bat ingogu. Xera gastrotekan goizitik ja egikita gaudez, gozariakin, gero eguardian pintxo batzuk, eguardian dakagu eguneroko menua, eta gero ja asteburuan badaukagu karta eta asteburuko menua. Ostegunetik aurrea, ostegunean dakagu pintxo potia, eta hori azten geha afariakin, osteguna, ostirala, larun bata eta egandian. Gaur egin dugu piña eta txokolate isuriakin postre goxo bat. Bueno, gaurko osagaiak postra hodiketeko izango dira piña, egin dugu aurretik piñan zukua, gero koko esnia, gero esnegaia, ibiliko dugu, azukria, ron pixkat, gelatina, txokolate zuria, agar-agar, eta bukatzeko dekorazio moduan, eukiko dugu hau da galleta, trudu dauta, gero lore batzuk eta groseia. Lehenbizi hasiko gara musa egiten. Hartuko dugu alkola, erretzeko horrona zuan jarri. Gero botako dugu koko esne pixkat eta hori berotu egin dugu. Berua donian gelatina jarriko dugu,
Eta bukatzeko piña zukua botako dugu. Erdila, beste erdila esperifikazioak egiteko. Uda dator, oso freskua da rezeta hoi, piña kolada, oporretan gaudezela bezala, eta horren naheguna da jendia etortzia, Sudamerikara joan beharrian, honea torreta piña kolada goxu bat jatea. Hoi ba, alkohol gutxikin eta txokolatiakin. Hau prest dakagu eta epeltzen utziko dugu. Eta bitartean esne gaina azukriakin montatu egingo dugu. Gero bai bakagu torrijak, gure jendia beti do torrija eskatzen. Hau betia kartako postriak, eta gero dakagu aparte gure eguneroko postriak eta asteburuko postriak bai desberdinak dira. Bi osagarria gero elkartu egingo gu, hoia musa egiteko. Bueno, esnegaiakin eta piñakin egin deguna hemen dakagu, mangan sartuta. Orain guazen txokolatiakin. Txokolatia, bien, baino maria, o bestela mikroondasean jarriko dugu. Xera gaztuteka dala 7 urte iriki zen, ni hemen 4 urte daramakit. Xera, izenan xera da iparraldeko izen bat, izen goxu bat, izen maitagarri bat. Gero gastroteka, gastronomia, guretzako oso importantia da, horrengatik horren izena. Bueno, txokolatia listo donian, brotxa batekin moldian jarriko gu. Eta gero, hau, izozkailuan jarriko gu, eta hotza donian, hemen jarriko gu gure musa. Hemen xeran, arteari bultza bat emateko, daukagu esposizioa. Izaten bada dibujo, pintura, o bestela argazia daukagu ebai. Hilabete honetan daukagu foto nui, erraintegiko fotografo gazte bada. Eta gero bezeroak erosteko aukera badaukate. Gero hauek hotzean jarriko ditugu eta hasiko gea esperifikazioak egiten. Erabiliko dugu piñan zukua eta agar-agar. Eta agar-agar da vegetala, itsasoko algakin eginda, gero 37 graduan gutxi gora bera donian, sartuko dugu biberoi batian eta hoi poliki-poliki botako dugu olio hotzian. Eta botatzian gelatinizar, esaten bezala egiten da, eta bola batzuk gelditzen dira, jatian da piñan gominola. Bueno, hemen dakagu osagaiak ja platera montatzeko. Guazen platatzea. Bueno, Joseba, hau da gure postria, eta jende guztioi inbitatuta zaudezte hemen gure etxea, Xera Gastroteka, Errenteian. Agur! Ona, Andoni, ze itxura, Egia zan, dana mus baten daula xamurtuta eta, Gozua ez, urrengua, bezarka da hondi bat lagun, eta gurean jarraitu behar deu. Hemen leheno aurreatu deuna da, kesada labian dakaula, eta guain nahi hemen marmelada guiten. Hauek txikitu ingoitu gehiago, ezta? Hiru hauek txikitu, eta gero gainuntzekoak bertan bota, eta berrindu ingoitugu azukreta botatzeko, bale? Ni hasiko naiz, martxan jartzen, betu, gaine, sartai baten, hobeto ikusteko, eta hemen hasiko naiz ja martxan jartzen karamelua. Karamelua eserretzeko itezioetena da, azukre bota eta ur pixkate bai, aldigu bota. Bale? Hola, pixkanaka egiten junga. Pixkat, Bale, nahiko. Hoi martxan dakau, eta ni milorri ateako labetikan, honi labetikan, otgailutikan, eta hasiko naiz prestatzen irukitxo horiek. Venga, bagoaz txerrek itxarreka. Hartuko hemen platakatxo bat, eta bagoaz aurreaka. Bueno, zenban produktu ite dituzue? Esnia da oinarri atatzen dezuena, ez da? Bai. Esnia saltzen dezue bai behiana eta bai hauntzanare bai? Utzikan? Bai, bian esnea saltzen dugu, boteietan. Gero egiten ditugu behian jogurra, utzik, hauntze esneekin egindako jogurra, horiek utzik. Gero egiten dugu gazta freskoa biak nahaztuta. Nazketakin? Erdi eta erdi Porcentajeak, gutxi gora bera, igual... Ezin da kontau dana. Etiketa gauza jartzen du, baina dena ezin da kontatu. Bale. Eta gero egiten duguna gazta krema. Bale. Eta oin gabiltza untxa azten hauntze rulo formatuan. Bai, ruluan, Bai. Hori egila esan gauza goxuak bai, Bai, rulua gainea, eozerren gainean, bokailo baten tartian, pizza baten, eozertako balio. Era askotara erabiltzen den produktua da, eta, bueno, probatu behar dugu. Ez da erresa egiteko, baina, bueno, hortan gabiltza. Eta hori dana nun ikasten dezu, zenek kudiatzen dizu, nola egiten dezu hori dana? Guk laguntza dugu, asesoramento esaten dena, esneki zentroa markinan dau, eta haie laguntzen digute,
elaborazio guztiak eta behar dugun laguntasun guztia ara eskatzen dugu, bai. Esneari buruz laborategia, egiten dute I+D, dena. Esnean investigazioa, orain dabiltza abi esnea honen ikerketa egiten hastekoak dira, eta hortan dabiltza ere bai. Eta hori, esneari buruzko investigazio eta laborategi eta dena. Ze garrantzitsua, porque askotan gauza hauek gain garrantzitsua dira, baina aberekin zaudenian gazta, iten zaudenian ezin ez dago denbora gauza hauek egiteko, ez da? Gaina guk ez duzu jakitzen nola egin, eta arazo asko etortzen dira egiten zaudela, bateko batera, besteko bestera, eta azkenin eurek hor daude, telefono dei bat, edo zertarako laguntzeko beti daude prest, eta guretzako azkenean oso garrantzitsua da elkarte hauek eukitzea, oso garrantzitsua, bai. Hori gabe, ezin like... Ni guen erlezaina naiz, bakizu hori, erlia jarritu. Eta egia esan, bai, Gipuzkoako erlezainen elkartean nago, eta eharra da, zeatik behaiek, behitu, guain hau inbiar da, guain tratamendua, guain honekin gaude, guain kursio txiki bat atea da ontako, eta azkenian laguntza izue pila, zu bakarrikan... Ni bezala, ni beti izan naiz, aragitako abeltzaina, aragitako behiak, aragitako ardiak, eta oain bihurtu naiz, emaztea eta bihurtu gara esneki kontuan, eta ez genekin ezer, dena hasieratik, eta laguntza gabe ezinezkoa da. Ezinezkoa. Egia esan, lan egiten duena, hau laguntzen, elkarte hau laguntzen, eta gero diputaziotik dana gauza hau guztiak aurre egiten, eta gero ze garrantzitsua da, bertako erlek zaindu, bertako aberei abi hori lortu gara, guztia hau gudanok ondo elikatu eta gudanok ondo azteko, ez da? Hori da. Porque askotan lan berdina da, gaizkitia eta ondo itia. Berdina da. Berdina, esatzen bezala. Ni esaten, ogi bat eitea txarra, ogi hon bat, lan berdina da kasu. Masa imiar dezu, airina erosi behar dezu, puntxuan eman berdi oso, zertekatik ingo deu txarra, ez da? Hola da. Bai. Guretzako bentzat, oinarrezkoa izan da, eurekin laguntasuna, eta eurei esker, hemen goz, jogurtak eta gauzak. Eta jarraitzen dezu aragitako behiak eta hori eukitzen, edo guan ja esnetako bakarri dazkazu? Baditu behi batzuk oso gutxi, lehen behi asko genituen, baina azkenean honek esneki kontu honek ordu asko kentzen digu, eta baditugu batzuk, baina oso gutxi larrea pixka garbitzeko, eta... Ze arrasako behia dazkazue? Limusinak edo... Pirinaikak? Pirinaika arrasakoak izan genituen lehen, eta horiek gatzen dira pixkat, eta gero flebikak eta pirinaikak. Okera aragitako pirinaikak. Flebika esategu bitako balio dula gaina, ez da? Aragitako ere oso noa komendia, ez da? Bai, eta aragi nik ez dakit, baina aragi oso ona izan behar du infiltrazio aldetik, eta... Bai, oso ona izan behar du. Nik ez du probatu niz. Hori entzun izan dut, bai, zatik asko esaten du, bitu, zu esan dezu bezala, bestiak nola dira frisonak, frisonak asko erabili izan dira, baina askotan flako eta ezurrak biztan, eta titia hondik, gehore bai frisonak jateko honak izaten dira, beteatu eta hona daka, baina flekbi nik entzun dut, ez negutxi hobia, eta aragitako hobia komen dira. Aragitako beste gorputz bada, beste kilo batzu die, eta infiltrazio aldetik ere, bastant ondo manejatzen da. Nik ez ditu probatu, denak txikiak ekarri genituen, eta ondik etzaile iritsi... Osa, gaztia edazkazu egon digan. Dena gaztea. Oen digan dabe produzioan, da etzaile iritsi... Eta jaio zaizkigun bigain, txekorra denak emeak izan dira, bigaintzak izan dira. Aurreako. De momento ondo, bai. Venga, bota, birrindu. Eta ingo deu, azukre ikustezu karamelizatzen nahi dela, behin birrintzen dezunean bertara botako deu. Hau listo, eta hau listo, bagoa, txerrik etxarraka. Bado jau. Eta hauntzak, adibidez, lehen esan dezu, behi batek, gaur egun produzioan daune, 50 litro emateitu, ez da? Zure behiak zemat idea ematen? Horik, ez dugu hori produzioi da, produzio ezberdina da. Emati duzu 20 litro, 20 litro, bibetan da biltza. Bi aldiz kentzen jozue, bai goizen da bai arratzalde? Bai, bi aldiz kentzen diegu, baina hori, kanpoan larran ibiltzen dira, ez dute pentsu esagerau berez diegu ematen, pixkat ez ne bedarrasko, eta saiatzen gera,
pixkat naturalean... Belarrak eta zuek egiten zuen bai, da? Egiten ditu belarrak eta sortzen, esne natural bat sortzen saiatzen gara bai. Eta hauntzak, adibidez, hauntzak, zenbat esne ematen du hauntz batek? Eman lasai, eman. Hauntzak... Vale, nahiko. Hauntzak ere dauz, hori. Hauntzak ere arrasaka, pixkat arrasako da. Zaun dago alpina arrasako hauntz bat, esne asko ematen duena. Gurea Florida da, bien erdikoa, eta gero badau bai beste gutxiago ematen duena, baina hauntza alpina batek eman ditzazke, 5 litro egunean daude hauntzak ematen dituztenak. Tamainoa hartuta ondo da, hauntz batek 5 litro ematea, ez da? Baina guri gutxi, guri 2 litro bueltan ematen. 2 litro bueltan ematen. Osea, 5 litro esango benun, 60 litro ematen behiak bezala, ez da? Hori da. Eta zuek aizate, horren erdila gutxi jo, ez da? Litroa ez dijoa, igual, animalian arabera baino gehiago doa, manejo edo alimentazioan arabera, pentsu asko, silo onak, alpapa, sartu eskero... Proteina asko eta... Beti esne gehiago ematen du. Baina hori da, azkenean, zenbat esne gehiago, eman esne kalidade gutxioko esnea da. Ardun, bakoitza bera ikusi behar du zer du. Zer dago behar duen, ez da? Guk ez ditugu animaliak produzio bat egiteko, sino que... Kalitatezko produktu gateatzeko, ez da? Hori da. Dudik gabe. Ze gauza hona, burua esatuko dugu, Hor utziko dugu, nola karamelo indan pixkat, utziko dugu hemen murrizten pixkat, eta nola eudana pure indeun, gero, marrubi pusketa batzu topatzeko bertan, ingo deuna da, azkenengo 10 minutuak, marrubitxu pusketak bota, eta hola marmela bat eukiko dugu, Enoko sekula ikusita hori. Ez? Sekula ez. Hemen dik aurre ezin dik hori esan. Ite aldituzu etxian, errezetako oso gintzanak eta holako produktu daukita, ez da? Bai, baina azkenen, denbora gutxi goten da, saiatzen garena da, jaten duen guztia, etxeko produktua izatea, hortua iten dugu etxean, aragia etxekoa da, esnea hori bai saiatzen gara, baina kozinatzeko denbora asko ez dugu izaten. Saiatzen gara hori, gehien bat etxeko Kasuelean batin, ez da, barazkikin, o lekaleekin, edo... Gaur barazkia tokatzen badaudu hortuan, barazkia eraten dugu, eta... Zelan datzen dezu barazkian, danetik gane bai? Bizkat etxerako, porru batzuk, piperra, tomate, etxerako behar den hortu txiki bat, etxerako bakarrik bai. Oso ondo, hori egia esan garrantzitsu da, gure batzutan gora etorri izan geha baserrin da. Venga, hartituzu 60 fila tomatianak, eta geho tapdana batea etortzea gaina, eta gekizton tomate pila, geho dana, kontxerbak inber, ez dakizein bihar, eta asko alperri galtzea. Gero azkenin txerri ematen, txerri jai, eta untxi jai, eta aie guztu da, aie guztu da. Guk egiten duen baina txerako, guk etxerako sortzen duguna hori da. Eta Aimar, zergatik jarri zenuten hauntzak esnekik ateatzeko eta ez latxa adibidez, edo ardien bat edo? Bueno, gu hasieran, hauntzak ekarri genituen, bertan herriko batzek zituen hauntzak, esnetako hauntzak, eta hola, berakin konpondu nintzen, eta ekarri genituen, 15 hauntz edo ekarri genituen. Eta gero hortik hasi ginen hauntzekin, eta gu geratu gera hauntzekin. Egia esan, latxa asko dago Euskal Herrian, baina hauntza ere, gero eta gehiago dago, Euskal Herrian, sortu dugu asoziazio bat, eta hauntzai elkarte bat, eta hauntzan produktore asko badauz. Adibidez, azpigorrikin ahalko zan esnekik eta teatzeko jendiak? Azpigorrikin zaila, hori da betizuak ineotia bezala igualan, ez da? Zaila izango da, bai. Jakiteko azpigorri dia, Euskal Herriko hauntza, raza, autotonua esango genuen? Aragitako hauntza gehiago da, bai. Esnetarako, ez dakit balioko baluke. Balio denak, umea egiten duenan esnea ematen du, baina ez da aproposena ez da. Karo. Ondo, zio. Bueno, hemen txebagoaz txirriki txarraka, gero marmelada bukatuko deugiten, eta bitartean gozoekin ari garenez, mugurdi pastel bat ikustera joango gara. Guazen. Kaixo guztioi, Alina eta Oiana gara, gaur Durangon gaude, Aline Kafe dendan eta izugarrizko tarta hau prestatuko dizuegu.
Alina orain dela 14 urte Errumaniatik Durangora etorri zen, Errumanian gozogintzan egin zuen lan, eta gero ja Durangon ostalaritzan egin du lan batez ere. Eta, orain dirua aurreztu ondoren eta esfortzu handiarekin, bere ametsetako bat betetzea lortu du, eta hau da ez, Aline Kafe Denda. Kafetegi honetan gauza gozoak eta gaziak eskaintzen ditugu, eta gainera gauza pila bat ditugu ere etxera eramateko. Mota guztietako bezeroak datoz, normalean goizean jende gaztea etortzen da gozaltzera, gero eguerdi aldera poteoa daukagu eta jendeia nagusiagoa etortzen da, eta arratsaldetan umeak eta gurasoak normalean. Ja ezagutu duzu istorioa eta Alinerekin goaz tarta bat prestatzea. Gaur prestatuko dugu mugurdi tarta limoiarekin eta horretarako lehen prestatu dugu bizkotxo bat eta erabili dugu limoi zukua eta limoi azala bizkotxo prestatzeko. Eta gero erabiliko dugu ere gazta krema, mugurdiak, merengea eta beste krema antzeko bat, nata, eta txokolate txuria mugurdiekin ere bai. Lehenengo pausua izango da gazta krema hartzea eta bizkotxo tartean jartzea. Gaur aukeratu dugu tarta hau, baina baditugu pila bat, ez? Daukagu carrot cake, txokolatesko tarta, San Marcos tarta, hemen Kafe Dendan zatika saltzen ditugu, baina ere enkargatu dezakezu edozein momentutan. Badaukagu ere vegano aukera, zanahorio eta kokozko tarta, eta gainera laktosarik gabe egiten dugu, eta oso goxoa dago. Tarta prestatuta daukagu, eta orain osgailuan sartuko dugu, krema gogortzeko eta dekorazioarekin jarraitzeko. Baditugu ere aukera gaziak, kroketak, piperbeteak, lasainak, bai hemen jateko edo etxera eramateko ere bai. Kremaia gogortu da eta hasiko gara txokolate zuriarekin. Tarta asko eskatzen dizkigute ospakizunentzako eta oso garrantzitsua da tarta polita izatea, baino garrantzitsuagoa da jaterako orduan gozoa izatea eta osagai onak erabiltzea. Alinari gustatzen zaio internetetik ideia hartzea, baino baita ere gauza berriak frogatzea eta tarta berriak asmatzea. Hemen dugu gure tarta, jateko prest, probatu nahi balin baduzute, etorri Durangora Aline Kafe Dendara. Eskerrik asko. Agur. Haupa Aline eta haupa Oiana, ze pastela goxua indezuen, mugurdia ze gauza erradian, bikote, bezarka handi bat, eta guriakin jarraituko dugu. Hemen txea gure Milorria labetik ateitugunak, ikusi ze xalagoa eta txukuna geratu dian, eta gazta kesadare bai hemen dakauia, inda. Inbiar deuna da, indituzu marrubi hauek, inbiar dituzu bertara bota, eta gero menta horria txikituko zu, hori bai, menta horria botako jau, azkenengo minutuan. Ja ia zutatik kanpo, freskotasun hori mantentzeko. Hori, hemen peresilia izango bazan bezala, bale? Marrubi hau botako izkitu, bale? Hau ja botako ditugu, eta esan dugun bezala, azkenengo 5-6 minutuak, marrubi puxketakin utziko dugu. Eta ni hasiko naiz, natillas o krema inglesa hori prestatzen, bale? Eta zuek, hau guztia, nun ateratzen dezuek? Jendia baserreraino jutea, olekuta jute zeate, eramate zuek, nola saltzen dezuek produktu guztia? Azkenean, pixka denetatik egin behar da. Pixka denetatik. Bai, porque jendea etortzen da, bai, guk eramaten dugu, astero reparto bat daukagu. Bai. Herri batzutan Bizkaia eta Gipuzkoa gehien bat. Gipuzkoa noño iriste zate? Gipuzkoa, Zarautz, Zaia eta Oiartzunera arte. Zarautzen nun saltzen dezue? Zarautzen saltzen dugu, delikatezenen, Lakarin. Lakari, bale, tanatori jonduan da ona, bai. Eta plaza merkatuan. Ze ona. Eta Oiartzunen kooperatibo batean, bai. Hemendik horrek, ero Azpeiti, Mutriku, Ondarru, etxerantza gehiago. Osa, desente, eta zuek ibiltzezate? Autoa hartu eta zeukre banatzen dezu? Egiten dugu denetatik, de ganadero, repartidor, eta denak egiten ditugu. Ze ona. Azkenean bizitza bilatu inbiar da, ez da? Pluriempleau, hori da. Denetatik egin behar da. Eta nola banatzen dezu? Zu bakarrik etzea, ongo hau dana egiten, ez da? Nola egiten dezu? Emaztea laguntzen dit, eta beste neskaba daukagu pixkat elaboratzen laguntzen diguna. Eta hola, irun artean. Irun artean dana. Irun artean egiten dugu. Esan dezu semia bazen eukala, ez da? Semea ditut 3. Baina, oendi txikiak, nausia ditu 10, eta beste bizkiak txikiak 6 egiteko, 6 egiteko, onda. Neria dakae 5,
alabak eta 8 semiak, bai? Ingo hue 9 bate gurrian, da bestiak azaruan 6 ingoitu. Nirea da, nausiak 10 ingo ditu, gabonzar egunekoa. Bale, oie, nirea baina urte bete zarro dira. Justo, gabonzar egunekoa da. Bale, ona. Eta ze gustatzen zaio behai, gehiago ikullu alden ibiltzia, gaztandegin, oaetakin repartoa jutia, eo... Haiek, de todo, ikulluan gustora ibiltzen dira, futbolean gustora ibiltzen dira. Claro, guain danian. Danen ibiltzen dira gustora. Danen ibiltzen dira gustora, bai. Baserrin, zenba bizizeate? Baserrean bizi gera, ni emaztea eta 3 semeak, eta gero nere aita eta ama, bebai baserrean bizi dira, bai. Eta haiek ere, asko laguntzen digute. Bai, ez da? Bai, beti aita eta ama, beti du laguntzeko, eta eskerrak edo eurek. Eskerrak, oie, biztak, esateu, helduak gutxio ikusteu, baina gehiago konturatzea. Haiek ere, puri empleo dira. Puri empleo dira. Ointxe de niñero, laguntzaile, todo egiten da, bai. Jubilatuta, baina puri empleau. Ba, egia esan eskerrak, bai, azkenian bikotiak, biak lan hain berdutenian, Bai, buf. Ez da erresa, Ez da erresa, biak lanian, enpresa aurre eraman ber, eskola, extraeskolarrak, errepartua, bestia, laguntza behar da, azkenian. Laguntza gabe, nire arrebak erasko laguntzen digu, bai, zuk esaten duzuna, hemen laguntza behar da. O bestela bitako bat etxean, gehatu berdu ia. Hori da, bai, bitako batek etxean, edo da gero daude momentu puntala, bai, animalien kanpainak, edo larra aldaketak, eta holako beste lan asko, bai, duzuna, hilobak, eta... Danak liatu zuen. Familia guztia, gero jaten dugu askari. Jogurra nahiko eraman etxean, no? Lagundu. Listo, eraman, bai, hori da. Eta zein da produktu izarra, daka zuenetatika? Gustot, hoxe, gehien saltzen dena eta estimatzen dena da gaztakrema. Gaztakrema da. Gaina, irabazi ez sari bat, ez da, gaztakrema? Irabazi genuen saritxo bapo bai, gaztakrema eta jogurretan, baina gaztakrema da produktu bat erabiltzen dana, postre bezala, gosari bezala, eraskotara. Danako balio duen produktua da. Karrizako nea, iriki hemen da, daztatu ingo dugu antxe hemen, zera, opil pusketa batekin. Produktu bat denerako balio duen produktua da. Begira. Ba, esatikan jendea usteu gaztazarra, baina hau ez da gaztazarra. Gaztazarra da... Gozaltzeko, postre bezala, pintxo bezala... Ze suabia da hon. Zuri prepatuko izu bat, horrena. Heldu? Nik jaten du ja. Bai, eman egurra. Ze muskoa da hon. Ojaldritoken gaine harra, ez da? Netzako karagarria da, Ze fina, Fina da, bai. Oso, fina. Honekin irabazi zen usaria? Bai. Jode, normala. Da, gero, hauntzana izateko nahiko suabetxoa dago, bai. Oso suabetxoa, bai. Hauntzan ikutu etortze zaizu hor bukaeran, Bai, baina, da suabe, eta nik ustot hori dela. Ego, zua. Bai. Da, gure produktu izarra hautsi izango da, bai. Bai, Bai. Gero, hauntzan jogurrak eta saltzen dira, baina hauntzan jogurra da, pixka jente... Bereziagoa, jentean ez diferentea, zaintzeko era bat da, ez dakit bazela, baina honek balio du danetako. Jogurra da, eta honek balio du, esan dugun bezala, postre, gosari, pintxo, sukalderako erabiltzen da asko, sukalderako, hasta tarta de queso, pastela egiteko. Hemen da gauz barruan esartuta, bai. Gauza askotareko balio duen produktu bat da, bai. Eta gaina, esatena, ze buke goxua lagatizun, Uah! Oso ona, benetan, zorionak. Oso ona. Ba, hau, hasi ginen egiten, ez genuen pentatzen hau egita. Lehartik esnekikoekin egin ibili ginen aproak egiten, gure idea zen jogurra egitea. Eta egin genitu nola eurekin nola proba batzuk, eta hau egin genuen proba, eta kusi genuen hau, bueno, ez dutik ezer, hau izan behar dugula produktu bat egin behar duguna, eta, bai. Betu, karriko aldiak esne pixkat. Honin botako zio txorrota bat, nahiko potolo behatzen nahi zaitek, eta txorrota botako zio. Bota jo txorrota bat. Bale, nahiko. Esniare bai ikustea koloria, Koloria... Esne hona da, bai. Bai. Hori adibidez, eharra historia. Ikustea nola, hau transparentia da, baina napatu iteula, ez da? Esne hona da, bai. Hori adibidez, hori dana behiana. Hauntzan ere bai saltzen dezu horrea? Bai, hauntzan ere saltzen dugu. Jendia ititu mamillak hauntzan gaztak, hauntzan esneakin? Bai, mamilla, bai. Bai. Pizka gehiago?
Bai, ateazei krema bat bezala, pixka finago utzi nahi dut. Bai, nahiko, oso ondo. Ezin hobe. Eman. Buah, txe gauza goxua inberdian gaur, Hon ere itxura hartu dik. Fritoak egitekota. Bai, ez da. Esan, eta gaina frituak egitekota ere bai, bexamela baten eta danian, nik pentsatzen dut, azkenean A2 hori dakala horrekin gogu... Ba, hombre, beti da, honek beti lagunduko du digestioa egiten. Bai zukaldutu gero, bai erandakoan, nahizun bezala, beti lagunduko du honek digestioa egiten. Orduan, sukalderako ere, zenbat eta taberna batera basoaz bazkaltzera, eta zenbat eta digestio harinago egiten duzun, edo errezagoa den, beti eskertuko du gorputzak eta denak eskertuko. Dudi gabe. Bueno, inbiar deuna daia, platera eratu. Hau ingo deuna da itxali. Sei itxura dukan. Bota horrea, pinta horriak, edara itxura, Hoi jogurrak jartzeko hemen bai. Betu, aldeko hori da hemen jogurran azpilan jarri. Lasai asko. Bueno, eta jogurra, zeiten dezu, bakarri naturala edo egiten dezu ere bai zapore desberdinekin? Bai, ez bakarrik egiten dugu naturala eta azukre duna. Baina guain hori ikasiekela egiten? Ez, baina da beste lan bat, eta azkenean jogur naturala baduzu, jendeak berak botatzen dio, beran nahi du mermela da, beran nahi du nestia, bai, bakoitza berak, gero aparte da, beste lan bat, eta iagu bastante deukagu, bastante produktu ditugu bestela, bai, jogurra ja zaporekin egiten azteko, izango zen, normalian gaina gertatzea, zozein berdet, bale, baina zoze kendu ingoet, porque ez bestela beste gauza bat, eta beste gauza bat. Jogurra naturala, eta azukre duna, listo. Eta bakoitza berak botaten dio. Jenteak, nik uste gero eta gehiago dula, jogur bajan bardet, botako diote mermeladatxo bat, edo intxaurrak, edo lehorrak, edo mila gauza bota altzaizkio, eta bakoitza berak egiten du bere jogurra. Eta hori da. Bai, zuen materia prima eman, ez da? Hori da, bai. Jendeak etxian ezin duna euki, ezin dana ekoiztu behi batekin etxian, ez da? Hori da. Bueno, hau horrelaxe jarriko deu, eta historia izango honekin goiara kada bota gainean, eta gero kurruskari batzuk onduan lagungarri bezala. Indi jau eharra gaurre bai, Madre mia. Indi jau. Bueno, hau, deitu batzuk alde baten, da hau bestean jarriko jetorrela. Etxian orduan ze, semek eta danak oso saliak aldia. Artista, semiak apetito hona daukate bai. Bai, hau ingo deuna da, guain horrela jarri. Lagungarri bezala. Artista. Ea reindio gorkoan ebai. Nia! Bueno, Aimar jauna, azteko eta behin. Eskerrik asko, honea torteatik, eskerrik asko bete zatea eta ena unekatuko ekoizliei da abeltzainen da olako produktu biteagatik guda noi, eta bestela sukaldarik ez ginen ez izango, eta kaletarrak egin darrik ez geolaneako. Olako osagaia behar ditu. Gu lagunduko diogu. Hori dek bidia. Bueno, lagunak, bihar arte, hemen gelditzen naiz. Gaur egun ikusi, eta jaten. Eskerrik asko.